Bada nobedadeik Bergarako udal artxibuan izan be, aspaldiko dokumentu batzuk digitalizatzen dabiltz. Ze dokumentu dien, ze garaitzakoak dien, eta zela digitalizatu dituzte jakitzeko, zer hobeto Bergarako udal artxibora etortzea baino. Guazen! Aixo, Arantzazu! Hola, egunon. Zer moduz? Ondo? Zuek? Oso, ondo! Ederto, Bergarako udal artxibua beti da emankorra, ez da? Bueno, saiatzen ga. Saiatzen gara. Oingo, eseringo gara apurtxoa komentatzeko, digitalizazio berri batzuk, horren berri eki dugu, baina lehenengo galderia da, zer da digitalizatu dozuena? Oin sarian jarri dituguna die Kontzejuko erregistro dokumentuak. Bale, Kontzejuko erregistro dokumentuak, zer diaz? Erabatez jakinak garen ontzako. Pizkat komentatzen dutzuet. 16. mendean hasten dan serio bada, eta udalaktak di oso garrantzitsuak, kontuape bai, eta gero jasotzen zituen eskaerak, diputazioko aginduak, erregianak, edozen beste dokumentuak, itzen zebena zen urtean ero 2 urtez behin, enkuadernau eta Kontzejuko erregistroak seria sortu. Orduan, horrek esan nahi dau, danatai daula informazio oso aberatsa dela, baina oso desberdina. Oso desordenatua, ez da? Hori da, zetsi da, normalian izaten da kronologikoa. Jaso ala, gorde ditzen ditue paketiak eta gero dan enkuadernatzen dabe. Orduan, gai bera edo ez da eukilekezu hasieran, erdixan, bukaeran, ez da nolabait gauza bakoitzeko dana elkarrekin lotuta. Dare, kronologian alabera. Eta orduan oso emankorra da, oso interesgarrixa da eta oso aberatsa, baina konsultatzeko nahiko zaila, talatza, dana behiratu dira da. Argi eta garbi, eta lan horreitan zabitze, ointxe bertan. Orduan, gure bere momentuan hasi ginen, egixa esan hori hasi zen lanian hasi baino lehen, liburua bakoitza hartu, hemen ikusten dituzue liburuak, eta orduan, dokumentu bakoitzeko ustuketai, deskrizio batein, katalogo moduko bat. Ustuketa litzake katalogatzea. Hori da. Bestela, klaro, hemen jartzen jatzu ikerlari xai, Kontzejuko erregistroa, 1623 baina, klaro, honek informazio hemen ze dagoen ez dakit. Orduan, ustuketa lan hori inostian, oso garrantzitsua da eta oso lan handixa da. Eta nekeza, ez da? Eta nekeza, eta luzia. Gero, mikrofilma benzien. Bale. Eta mikrofilmetik, gero komentauko nahi bozuen, zela funtzionatzen da, inditxuna da digitalizauta. Hori da jarri duena eskuragarri momentu honetan saria. Ados, orduan bergarako artxiboa.eus webunien dauko bergararrak, konsultatzeko aukeria azkenko pausua litzakena, PDF-a. PDF-aren aurretik, prozesu luze badau, ez da? Hori da. Duan, bere momentuan Eusko Jaurlaritzak lanketa bat zeban eta udal artxiboekin eta dokumentu honek mikrofilma zituen. Mikrofilm horrek kopixa bat eurek hartzen zeben, kalidadezko kopixa bat nolaiz esateko artxibistika munduan konservaziorako esaten dana, kalidade handixakit, eta beste kopixa bat emoten zutzen, agokixon jabiai, udale kasunetan. Orduan, mikrofilmeak jaso egin zen, eta erosi ginuan, aparato bat irakurtzeko. Digitalizazio bakoitzeko bi horritzen dira bakoitzeko. Ados? TIFF bat. Izango litzake kalidadea handixena daukana. Hortik etaratzen dugu JPG bat. Bueno, etaratzen duzkue. Eta gero, esan dugun bezala dokumentu bakoitzeko itzen da PDF-a. Bestela pentsaizue, honek balin badauzka, 500 JPG, bata bestian atzian jartzia konsultagarri ez dauka zentzuik. Orduan, azkenean, itzen die PDF-ak daukagun deskrizioan ustuketan arabera. Orduan, personia konsultatzen da benean eta PDF-a zabaltzen da benean, dagokixon epigrafia ero bilatu da benan arabera. Ja ondo zehaztuta fangoetzak bilaketia, ja ondo izendatuta eta ja topetoko. Eta PDF-ak, espizutxuak izan, behintzat bestela ezinezkoa da, ezin duzu jarri konsultagarri eta deskargatzeko fitxora inamdixak dana batera ongo balitz. Ados. 1628, hauxe da, hemen dauko dokumentu originala, eta hortxe ja, azken emaitza litzaken PDF-a. Hori da.
Osirondoko hauteskundeak hor beste sistema bat, o beste modu baten aukeratzen ziren zinegotziak, zelan? Hori da, bai. Garai horretan, hauteskunde sistema zero diferentia zen. Eta Bergara sortu zanekua, Villanueva de Bergara esaten zana, da el cuerpo de la villa esaten dana. Osea, que justo die, 3 kale eta baserri gutxi batzuk. Baina gero, 14. mendian, Antzula eta Osirondo sartzen die, eskatzen da hitzarmen baten bitez Bergarako parte izatea. Baina hauteskunde sistemak eta zenbait zinegotzi eta zela itzen ziren diferentia zen. Orduan, horregatik jartzen dago elecciones de Osirondo. Euroak aukeratzen zituen zinegotzi batzuk gero udal korporazioan nengo zienak. Kontzejuko erregistro serie hau dauzkagu 63 rollo. 63 rollo. Honetxe bi. Horre dira mikrofilmak. Hori da. Rollo bakoitza dauzka 200 fotograma inguru. Bi horrikuak izaten dira, zaratzen dira bi horrik. Hemen ikusi duzu, honetxe bi. Ez da azken orduko nobedadia, Arantzazu, baina zelako arrakasta eukida bien aurten digitalizatu dituzuen argazkixak, ez da? Bolo-bolo ibili da, Bergaran, ez da? Enixa da. Web hor berrixa jarri ginoanean martxan, aurretik digitalizatutako argazkixak eskura jarri ditugu web horrexak, eta oso arrakastatzu izan da. Hainbat eta hainbat deskargara, ez? Entzun duten ez? Bueno, 20.000-tik gora. 20.000-tik gora deskarga. Bai. Eta argazkixak danetarikoak, badakit, ez dirak oso sarrak bai, baina 19. mende bukaerako batzuk bai, ez da? Bai, Baieko kondian fonduan 19. mendeko batzuk dare, kristalesko plakak, eta gero ja, dauzkagu bilduma diferentiak, eta orduan urtiape joan ditu egorazten adi 60. hamarkadan gehiago bat, eta handixena da Toribio Jauregina. Toribio Jauregina, hemen ikusten ditugun rollo honeik. Eta badakit ondion be, hainbat dituzuela digitalizatzen, ez da? Bai, gukitzen ditugun nolabait proiektuka, eta poliki, zatxe Jauregik 1000 rollo nozuzkun. Eta 1000 rollo digitalizatzea, dirua da. Eta gero, agertzen den, argazkixetan agertzen den, apuntatzea eta deskribatzea lan handixago da. Eta orduan, poliki goiaz. Poliki goiaz. Eta eukiko dugu elkarren berri, argazki horri be sekulako interesa piztu da bielako, gube bere jarraitzuko haber, argazki berri topetako kiria daukon. Eskerrik asko beste baina, Arantzazu. Bueno, zuei. Zondo.